Eski. Hemen da... Ni bai? Errenta aitorpen kanpaina. Uf, diot. bai. Txalo bero bat. Bai. Kontua, lagun batek egiten dela lan ogasunean eta esan zidan. Antxon, jarri izan da ba hor urte askotan eta... Pizarretan azten nahi. Bai, lasai, ze gustatuko zaizu, Vale. proposamena. Kasilatxo bat eta hor markatuta Elizaren alde eta zakizer, nik nahi hau zu imprimaki manipulatu eta jarriko dugu. Kasilatxo honetan isa egin ezkero, miluzeko zakura bideratu. Zuri irabazidatik. Ez. Ez. Nik Euskal Gintzara orokorrien. Bale. Bai. Kasilan jardezala orduan Euskal Herriz egaitxik. Bai. Eta hor Hori bai. Euskal Herrire bideratuko duke. Bale, oso ondo. Bai. Gainontzean animo, noski. Bai. Ogasuna, Ogasun... Zuko beto kudeatzen zuen. Bai? Bai. Pasako ditu telefono bat. Zure asesorio bia da niri baino. Oso garantitxua, ogasun mentala, Zadozte laureleiak ideak pasagarrura bezez. Antón eta Nestor, Luxio Eriulen. Naikari! Txalo! Hore lehiak idei. Antón eta Nestor, tokatuko baita egu. Errenta aitorpena egitea. Bai, hori etorrikoa. Gustora egiten da? Bueno, Bai, urratza tokatzen balin bada, bai. Bai, eta bestela ere, bai. Ekarpenak egiteko gaudelako beti, noski. Miluzen, 3. saioa. Ari gara gero aitortzeko irabazi horiek pilatzen, 650 euro. Hau galdetu duzu ezelan dan? Ja, gero unekoak eta ez da. Hemen dagoelako... Bai. Batetik, ez dakit noizti bera, ez da ordaintzen. Nizterrai badakit horri buruz. Gero hemen, ez dakit zer da, gero. Aurreko aldi hartan gertatu baitzit zaizun. Bai. Eta, pozik alere. Alere pozik, bai. Zemat ordaindu zen duen, eureko gehi? Olakoren bat, bai. Gero kontuak egiterakoan zerbait bueltatzen dute, edo. Kontuz, hau jendeari interesan ez zaio asko, Bai. Dena dela, ari zarete, berriz ere ibilbidea luzatzen. Zuk, Nestor, miluzeko aurreko aldi hartan, diruz eta? Finalera aldu ginen, eta final bat, eta ez genuen asmatu, eta baina ez dugu, ezen zei. Ez dakit, ez dugu gogratzen. Horrela gehi egire zaku hau mirik eta ez genuen eraman. Dena dela. Ogasunarekin arazorik ez. Ez dago arazorik inondi ere. Ez genuen izan. Pilatzen ari garen honekin asmoa bidaia egitea, nora? Kreta. Kretara. Nosos. Adibidez. Bidaiariak zarete, ibilizarete mundu amarrena. Kretara batuko nintzen, neude. Handauen, dinot, zibilizazio zarra eta marabila bat. Hotelak 3 artean merkeago ateatzen da, osea. Gira. Nik kanpo geratu nahi zantza, dena dela. Etorri? Ondo, bale, ados. Ibilizaran ez hor Afrikan ere, esaterako? Bai. Konta iguzu? Ia sartu nuen lan banaketa eta urte erdia eman nuen hor Afrika mendebaldetik. Aratonat, lagun baten eskontzara joan nintzen Senegalera, eta gero ja... Geratu zinen. Estei bidaia egin zenuen zuk. Hori da. Euren partez? Bestearen esteia, nire bidaia. Ondo. Eta tartean animaliak? Bai, animalia India izan zen. Kontuz! Hori beste bidaia batean, ze kontua da, Nestorrek antza baduela, konta eguzu, YouTubeen bideo bat? Badago, eginen genuen safari bat, eta, bat-batean agertu zitzaigun elefante bat hor bidean, eta gure kontra jo zuen, zuzenean. Baina hori Indian, esan duzu? Bai, India gualdean, Karnatakan, bai. Ilazki, irudia ditu. Benetan. Txalo bero bat, Bideoak izena du Basque Traveler Under Elephant Attack. Eta antxe Nestor. Superbizitzen, no? Zigo gorra. Bai. Momentu horretako garrasiak eta oioak dira benetakoak. Bai, ni xili-xiliengo, ni negoen, ja. Bakoitzaren erreakzioak. Okerrena zen kotxetik atera eta... Kotxien kontra. 33 tigre zeudela horretan, eta goxokia ginen. Okerrena hori izan zen gerokoa. Etxera buelta duzineten osorik denak? Bai. Aurreko egunean, ibaian bainatzen eta arroken kontra zauri gehiago egin genituen kotxea. Ja, arriskutsuago hori azkenean. Bueno. Zer, aurrekun benetan, ardibet etorri izan? Ardi bat, Ardibet mendizen. Nadik astu zakin ardizek ainarin da biltzezena. Ardi bat. YouTubeen dago Basque TV Conductor Under Ship Attack. Ikusi, Da gero, pasatu zan, ardi batek zeitzen dau. Bai, golpe bat emon eta... Antxon zukalako eri hori parez pare begiratu diozu sekula? Ez, holakorik ez. Aldela begiratu ez egun zakuari parez pare. Zorionan, Nestor, biziri jarritzeatik eta ez dizuela animo. Guau. Usue, Julen, badakizu ez ere egin orduen, alifantin moduen euren kontra egin. Eraso, zuen.
Usue bigarren eguna? Bai, Zemuz? Gaur? Ondo. Bai, Julen? Bai, ondo, Bai, gusto. lasai hau. Ja, helburuak betetzen hasita, minusera etorri taleko txuartu. Bueno, gogorretuko dugu, ikaskideak zaretela, Julen. Ze ikasten? Euskal ikasketak ikasten. Bigarren urti, eh? Bigarrena. Bigarrena. urtie. Ta? Bueno, momentu Horrela. zen. Neurri hartuta? Bai, Zena klasekide? asko. Asko. Gero ja klasea zantzen. Ondo, joaten direnak zenbat? Depende, klasen arabera. Tartean zuek? Bueno, Bai. Bueno, ados. Usuek egia zete erabaki du. Tarteka miluzera etorri behar direla. Hori da. Baina hau bada, Hau da estraskolarra, gazonta? Bai. Konbaliatzen du, honek. kreditu Konbaliatzen du? Usue Julen, miluzera etortziek. ez. Momentu ez, baina igual esko harko. Zuek beharko batzen dute paperen bat sinatzea dugu Bai, presten. gu paperak Ba, egiteko ba, prest. ba, ba. Ondo, usue zein tentzeinorekin gaur? Ba, albalima finalea jau, eta ondo pasau. Final txubet, alba da. Bai. Berto, ba, sorte honon, eta ongi etorri? Bai. Eta gurean, estreinakoz gaur. Naikari eta naikari, Gabon. Gabon, Zer moduz bikote? Ondo, oso ondo. Bai, Noi, etorri zait. gustoa. Hau, basetxeako lehiakide batzen, naikari. Abesten zuen, naikari, begiratuko dugu artxiboan. Hauz asko trotzete dizkit. Zer moduz bikote? Ondo. Batu gaitu izenak eta arraunak. Hori da, bai. Zen honi dator bakoitza? Ni Astierratik, eta ni Zumaiatik. Eta zautzan egin dugu topo. Hori da, enbata traineruan. Bai. Oain dela urte bete. Urte bete, arraunean, bakoitza bere postuan gainera, naikari zuzara... Hori da, ni patroia Patroia? eta ni arraunaria. Arraunlaria. Zer moduzko patroia da? Bueno, oso ondo, ez naiz kejatuko. Behar da, ez? Bai. Horre... Botatzen Oi dizkigu. batzuk egin eta jendea Bai. animoa jarri eta... Bakau. Patroiak aginduta etorri zara zu, naikari bigarrena? Edo Bai, nola? pixkat bai. Bai? Nolatan animatu gara? Ba, gure ekipoko bat etorri zen, Ane Makasaga, eta ark animatu gintun, eta ekipokoak, venga, bilak, naikari, anima. Naikari. Guazen. Dane apuntatze geha, eta elkarrekin ebene bai. Iluzera ere bai. Ikasketetara ere apuntatu izan gara, naikari? Hasi ginen ikasten Hoi da. goi mailako ziklo bat, ezta? Bai, egokitzapen fisikoa Donostin, eta aurten hasi naiz lehen hezkuntzakin. Gazteizen. Oso ondo. Bai. Lehioan, beste naikari? Bai, diseinu ikasten, eta hortxe. Ba, zoragarri. Irabazitako diruarekin, zaila asmo batzuk eta ekarri ditugu, ez da buruan? Hori da. Bueno, Asmoa. gustauko zitzaigun, nei furgoneta. Eta ni kotxe karneta. Ondo. Begira, lotuta daude asmoak ere. Bai. Ondo. Gidabaimena lortu, eta gero... Gidabaimenerako badaku, furgonetie... Ze furgoneta nahi duzu? Eskukue? Bigarrena, hirugarrena, berdin du. Laugarrena? Ruedak bali baitu, aurrera. Bikain. Hortarako badaukagu, Bikote, Vale. animo eta ondo pasa, Eskerrik Zorte on. asko. Zortean guztioi, miluzen, sakuan ari danok, 9.000 Ondo. Bikain. Zatinik, neuneko gehi, Antjonek ondo dakien ez gero galdera berari egin zentzortan. Bila ona, ondo? Eskerrik asko torteatik apatzuek, bila onatik, ernio beha ikastetxetik gaintzutzen. Kargo publikoa. Eto, naikari eta naikari, zeuek hasi... Zereginek banatzen, zeuentza zer, ikusi makusi, triboren berbak edo potokumiak? Guk potokumiak. Bai. Ondo. Antxonetan Estor, zeu palirekin, geratuko dira? Triboren berbak. Triboren berbak? Eta ikusi makusi, uxu eta juran entzat. Ondo. Ba, askoitira goaz. Gure askoitiarrez egitea egindako erreportajetik, aldizkari bateko erreportajetik, masitxatzen aldizkarirako egindako erreportajetik ateretako berbak, Antxon Nestor, denpora. Galtzontzilloa. Txoripitue. Galtzontzilloa. Uazumie. Galtzontzilloa. Puzkarbu troia. Zarata. Burrundaie. Herrieta. Erreprentzixue. Otordua. Amortzue. Tximista. Oineztarrixe. Babalorea. Txoripitue. Narratxa. Ugazumie. Galtzontzilloa. Puzkarbu troia. Zarata. Burrumba daie. Herrieta. Errepresentizuzue, ez que miopean. Otordua. Amortzue. Tximista. Oineztarrixe. Babalorea. Purtzile. Ez txoripitue, kaka. Galtzontzilloa. Puzkarbu troia. Zarata. Burrundaie. Ai, trabatu gara. Hortxe, gara,
Taula guztia osatzeko batera. Bai. Euskalkiak ere sartu dira bidean, alere ondo, Bueno, bat, 10 puntu, ondo. 10-rekoa. Uxue, Julen. Natura zaleak, zuek? Bueno, Bai. Bai. Na. Kontra ez zaudete. ez. Ados. Elefanteak maite dituzu, Polite die. Bai, oso. Politak, bai. Korrika gerturatzen hasten diren arte. Elefanterik ez dago, beste animaliok, bai. Ikusi taula. Zezena, aharia, tximinoa, mapatxea, marisorgina, kakalardoa, jirafa, eta elur oreina. Uxue, denbora, marisorgina, 3. zezena, Julen. Bat. Tximinoa, 8. mapatxea, 5. aharia, 2. kakalardoa, 5. elur oreina, 1. jirafa, 7. marisorgina, 5. zezena, Bat. tximinoa, 4. mapatxea, 4. aharia, 2. kakalardoa, 6. elur oreina, 8. do, jirafa, 7. marisorgina, 5. zezena, 1. eta tximinoa, 3. ondo. Danak, 1 puntu bazuek. Ez ondo. Naikari. Estropadiro hasi eta bertxotan norrazten da. Seguramente ni. Bai, Do. Ia erdi surrealismotik, ia zer dakarren Txirritatxo. txirrikatxok. Gaur, oinak hitzak zuenak hauek. Mendiko txabolaren Aurrean. aurkitu dut ba. Zezena. Aurrez aurre jarri gara, Eta. galdetu diot. Izena. Isidro deitzen dela esan. Dit. Hori bada, Izena. alarma etorri da. Jarraian. Amets bat zen Jose. Pena. Foto txiki bat. Eta akatxare bakarra segurenik. Ja? Horixe, akatxa. Irura gaiar puntu, bikote. Haupa! Ondo. Ito, Nestor, Buelta eman behar. amestu dugu zakuarekin. Amestu? Ez gehiago. Bueno. Zamarroen ametsak egi bihurtzeko daudela, baina, bueno. Amestu gabe bada ere, hartu lekua mesedez, egin imintziak primeran, Uxue Julen bestaldean, puntua behar ditugutan, oski. Ia, lehenbiziko errondak zer dakarren. Demora. Eskalau. Igo, Eskalatzaile. Osondo. Txanoa. Ile, imoztu. Bai, eta? Kapatan. Baina? Ile, delkastau. Ez, ondo ari da. Igurtzi. Zer da? Pelukie. Ez? Ile lixau. Eta zer da? Ile kiskurre lixau. Ez? Gurizakin. Lixatzeko. Plantxikin. Plantxie. Irego plantxa, ondo? Ondo? Espazioan, astronautak. Astronauta. Iargilen. Iargira iauta. Astronauta eta? Eta Aliena. Oso ondo! Jode! Nestor! Biolontxeloa bai, antzerkiara ikasi dugu? Pizka da, baina, holako eta makizu esageratu behar. Ondo, alien, pelikulako aliena, Beldurra maten duena, kontuz. Danak oso ondo, 3 puntu! Ikusi guzten maila dagoen, imintzioka, mantenduko dugu, ezta? Utxiko diogu horri, hartu lekua mesedez, naikari eta naikari bestaldean. Egin arraun, beldurri gabe, noski. Demora. Kapela. Txistua. Olentzero. Mario Mingi. Bai, Diskoteka. Bai? oso ondo. Eta? Jan. Monstrua. Izutu. Deabrua. Apa Julen. Gorri.
Aingerua. Ez. Nortzu dira? Azeria. Julen, zuko beto horrela indar pixka bat egin. Nor da, Julen? Erenzukea. Ez. Deabrua. Egin da? Deabrua eta Aingerua. Ez. Eta Zezena. Geldirik nahiko lan, Amona eta Otsoa. Iritsi barren nuen txana borritxora. Kostazaigu horra iristea gero Amona eta Otsoa. Horreko txukun, bueno. Ba, antzerki apurbeta. Bai, batzuk Nestorrek hain beste eta beste batzuk. Bi berroina puntu. Arraunean egia da, imintzioak egiten direla, Bai. Pixkat, bai. Esageratu ere bai, pixka bat arteka? Bueno, hartu dugu mesedez, Antxon da Nestor beste aldean. Hiruko bat, ondo legok, Ariketa ondo izteko. Hortxe kontzeptuak, eta demora. Gidaria, autopista, autobidea. tunela, autobidea, txoferra, kamioia, Baina nola egiten da hori errepidea, nekari? Garraiolaria. Bai, baina... tren gidaria, Ondo, Kamioi- hori bai, tren gidaria. Jate, bazkaria. bazkaria, Ondo? Zorabiatu. Ez. Bazkal ordua. bat bihiru, Otordua. Bai, bueno, zer da? Ondo ari da, dantza, Zertarako da? Zertarako da, Bai. Energia. palilloak, Ez? dantzatzeko, Ez? hori zer da, medusa bat, bezala. Aurrena, egiten Pulpo, da? olagarroa. Ez. Janari, Hirugarrena? Idazten, ikaslea, zuzendaria, Idazkaria. Behiratu ondo, Idazlea, korrekalaria, Bai, lehenengoa, Bai. Podiuma, lehenengo Bai. irabazlea, eta? irabazlea, Eta bigarrena. Beste zerbait ulertu dugu, ez dakit, idazten hasi gara, lasterketa bat behar genuen. Eta jatekoa, Flana. dantza egiten duena flana, baina... Bat, bakarra, hogeina puntu! Eroglifiko batzuk, puntu batzuk. Puntu gozez. Antxon, Nestor, esmatu behar ditugu? bai, Bai. Lehenengoa, zuek, denpora. Mindut, ezurretan, bikain. begira. Irakurtzen hasi eta zu, renota, tan egiten diogu kanpaiak, ezurretan, bikain. 3 segundo. Zuzan da errekorra? Zarin hau. Bai, Bai. Animo, Antxon. Bai, bidien gauz, ondo. Bigarrena denpora. Aragi honek behar du, min, dat, ez, Nola ditzen da tipoa? ez dakit, Horror. aita edo ez dakit, min, Nor da? erori, ez, Aupa. aita, izena. ez dakit, Oh. Padre, familia, aitar. Peter. Peter Griffin. Eta teori pegaitzeko ordezkatzen du piper eta mina. Piper mina. Piper mina. Ai. Lemiziko bai azkar. Bueno, berroita mar puntu. Bautxu eta Julen, erogiziko batzuk esmatzeko prest. Naiki? Bai. Lehenengoe, denpora. Zuek ere etorri zarete. Zak. Bai? Sakura. Ez, zak. Ba, segi? Zaku bila. Zaku bila. Osatu? Zakuaren bila. Bai! Zaku gila hona izango esan be bai, baina... Euskal ikasketak egiten arituta. Zac Efron, haren bila? Zakuaren bila, oso ondo. Hala etorri gara? Bai. Hau da bidea. Bigarrena denpora. Zer ikasi duzu? Ostalaritza. Aupa. Ostalaritzan. Azkar, Postala, pekenduta, ostala. Postal. Pekenduta, ostal. La eta aritza. Ostalaritza. Uxuek behin esan eta Julenek badezpada errepikatu ostalaritza, Biti bi, puntu! Aupa! Naikari.
Eroglifikoek zer? Bueno, Ondo, beldur barik. bai, beldurgarri. Oso ondo. Lehenengo bazuek, denpora. Nire autoaren kristalak ez dire inoiz, Puskatu. Hausten. ez? Apurtu. Zer da? Ganbara. Ez, bestela batera? Sotanoa. Bale? Labur hau. Sotatu. Sotu. Puskatu. Sotu. Bada, erantzuna ez Sotutu. Sotoak, lau soto. Lau soto. Ota hu ordezkatu, lau sotu. Lausotu. Begira da, lausotu zaigu. Bigarrena, Animo. seguro baietz, denpora. Agurreta. Ki. Zer da? Itzarte. Ipintz. Bai? I? Agurreta? Ikiniz. Ez dakit noa kuskusa da. Kuskus. Kuskusa eta lehenengo partea behar dugu. Ikus eta intziarte. Intz kendute. Arte? Ikusi arte? Hala, zango diegu eroglifikoi ikusi arte. Bai, Momentuz bai. punturi bat ere ez. Proba hontan. Penak harintzeko jazki. Zazpikitxo Bai, bat. mesedez, bai. Zazpikitxo bat ekarri dizut. Eroskitik bertatik gainera. Oso ondo? Bai, prezionean topatu dugu. Kartelak, euskaraz, hauxe baitio. Bihur ezazu zure etxea euskaraz aritzeko leku ezin hobea. Oso ondo? Ondo. Gazteleraz ordea dio, haz de tu casa un espacio único. Adia, euskalduna izan digute. Gainera, hemen erosiko dituzu altzairu batzuk eta bar, baina Ba, oso ondo dau. euskaraz egiteko. Hori oso ondo dau. Txalo eroskiri! Bai, hori oso ondo dau. Hizkuntza bat ezagaitzen ezakienak ikasten ezuelako egiten ezuelako. Eta euskara dena erosi Oso dugu. ondo. Eta erosten hasita baita miluzeko eskuaren deiadarra ere datorrela. Hortxe, bai? Aurrera! Ondo, berandu baina iritsi da, Antxo Nestor, Bai. lehenbiziko komoinaren bila, zuzenean, Bekatu asko egiten aldituzu. Ze kazetari bihurtu digu guarda ingelesa, adimentxuk, Dani Martirena, Urko Aristi, Frank Dolosor, Urtzi Urkizu, Dani Martirena. the one and only. Ona, ahotxorrekin gaineta. Hello. Bokala? A. Entzun! Nork esan du, Iepa. ezinezkoa da, nork onartu, hori ala dela, zaila bada, ez da zinezkoa. Ze talderena da ez gaitu inor geldituko kantua. Urtz. Noski. Bokala? E. Txegi lanean. Nongo bandera da argazkikoa? Niger, Irlanda, Bhutan, Bolikosta. Bolikosta. Afrikarra naiz eta... Bai, ez da. Bokala? O. Bekatu asko egiten aldituzu? Zakit probatu nahi duzuen edo? Ez. Ba, entzun? Guau! Sekulakoa, erakustaldia. Nola bizten entzun berri dugun eta dantzatu berri dugun kantuak. Boogie Wonderland, Wonderful Dance, horrekatu Boogie Dance edo Boogie Boogie, bere hortan. Bugi bugi. Boogie Boogie. Egu pixka bat Boogie Boogie egin dugu, Gu bakara izan gara. Bugi, bugi. Boogie dance. Boogie Wonderland. Oh, yes. Banekien. Bokala? I. Bekatu asko egiten aldituzu. Eskatu nahi duzue? Bota. Bai?
Egiazkoa bada infernua zuzenean aranoa. Benetan? Zegin duzu Naikari? Gauza asko. Ezin dira kontatu, komo ina, Ondo! Ba, bigarren eskoa, Uxue Julen zegoena eutxi, eta nola dio. Nola? Arratsalderako aldaketa datorrela? Euskal Herriko Unibertsitatean, hauetako zein gradu ez dago Arabako kampusean. Antropologia, euskal ikasketak, erizaintza, nutrizia eta dietetika. Antropologia. Bokala? A. Antropologia baetan. Erto. Adimentsu dator, bertxio bategaz? Adientzun. Aina guztio patera, zaiatu da montatzera, usteltzen azita dago da, laizter eroriko Oda! ikultza gogorotikan, da bultza nire mentika. Ze kantoren bertxio egin digu adimentsuk? Agure zorra. Hau patxore. Guztiok batera zaiatura. Eta bar, bokala? Eta aurrera, nola du izena temperatura basuan kozinatzeko erabiltzen den gailuak? Mandolina, sifoia, ronerra, presizio baskula. Bai? Mandolina. Ronerra. Ondo, Eta zer daba? adalako zutabe moduko bat metalikoa temperatura regulatzen du. ondo. Bai. Kozineru zaralez. Baina egunerokoan guk erabiltzeko ez dut uste. Bokala? O. Eta aurrera, Uxue Julen, entzun. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. Wow. Ba, ze talderena da, entzun berri digun Human kantua. Blur, The Killers, Coldplay, The Cure. Blur. Ez da. Coldplay. Ez da. The Cure. The Killers. Killers? Ai! Random Flowers. Ze honak, The Killers. Oso. Buh! Eta kontzertu azten zen honegaz. Ah, bai. Da dana Pentsa. sartzen korrika. Uxue Julen, azken erronda. Nola deitzen zaio nahastura baten urre proportzioa neurtzeko unitateari? Hau, grama, aurin, kilate. Kilate. Osondo. Azkaingo deu. Komeni, bokala aurretik? Bokala, I. bota? Goizeru oskarbia, ez ahaztu aterkia. Bai. Aupa, kompaina! Osondo! Botare, bikote. Naikari eta Naikarekin, hirugarren eskua, eta bigarrena izan daiteken komoina jokoan. Hauxe, olatuak daudenean, ez da lan erraza izaten. Seguentza sortuta da. Ai, bai. QWERTY teklatuetan, ze letra daude A eta F letren artean. K eta L, S eta H, L eta G, S eta D, egiak itxi, mekanografia. Bai? Erantzun bat? S eta B. Ondo. Bokala? A. Eta entzun? Daka aldiz imaginatu dut. Zenbat aldiz entzun dugu da Janus Lesterren etxean kantuan? Zazpi. 14. 10. Ondo. Zetartean? Bokala? Berriro. Segi lanean? Nor bihurtu digu bat formulako gidari adimentsuk? Nere Ibarzabal, Katixa Agirre, Uxue Alberdi edo Itxaso Martin? Itxaso Martin. Katixa Agirre. Hori bai. Oso ondo. Bokala? O. Zagit probatu nahi duzuen? Nahiko lan, horretik ez da? Ez nik ez. Ez? Geratzen da nahi. Ba, aurrera.
Wow. Here comes the sun, I say it's alright. Zerra. Little darling. Ze hiritan sortu zen, The Beatles taldea. Edinburgon, Glasgown, Belfasten, Liverpoolen. Edimburgo. Liverpool. Bai, noski. Eta bokala? The Cavern. I. Ira, berriz ere aukera. Olatuak daudenean ez da lan erraza izaten. Antxon eta Nestor. Bai? Orain behar du, Bai? Ateratzen kaiera eta Kaiera. zurrunbiloan Eza, era. Saiatu, ara? Bai, hori gargatik, esan duzu, pues saiatu. Naikari, ondo. Azken erronda. Ze euskal hiriburutan dago Artium museoa. Baionan, Iruñean, Gasteizen, Bilbon. Bai? Bilbo. Gasteiz. Hace aukera, bikote? Ai, a ver. Ba, bokala. Bueno. Vale. Orain bai, askatuko ezta? dugu. Ateratzen saiatu eta zurrunbiloan bukatu. Hala, bikote. Komodina, izatere. Eta markagailu bat nola ditugu. Antxon eta Nestor berrundara erogeita marreta komodina. Lareun eta komodina, Usuek eta Julenek. Naikari eta naikari undara erogeita marreta komodina. Zein da zuzena? Adi erantzun, talde bat agurtu beharko dugu eta proba hau eta gero. Antxon eta Nestor, zeruk hasiko zarete erantzuten. Lehenengo errondan, jakin nahi duguna da, gasteiztarrak dira. Gaizkatokero iratian da Iker Pou, Aitor Rozio, Txomin Agirre, Juanito Iarzabal, Katix Agirre, Carmele Jaio, Ane Irazabal, Maialen Carballo, Karra Elejalde. Juanito Iarzabal. Gaizka Tokero. Carmele Jaio. Do? Ondo. Irati handa. Karra Lejalde. Txomin Agirre. Ondarrarra. Idazlea. Krasala eta Garoa. Antxon, Nestor. Komodina. Pou anaietako Iker. Usue Julen. Aitor Rozio. Ondo? Antxon eta Nestor, batabula osatzeko aukera. Maialen Carballo. Iruindarra. Usue eta Julen. Komoine, erabaliko. Komodina. Komodina Gasteizarra, kasu honetan. Katixa Agirreri esker, 150 puntu. Uxue eta Julen entzatik gain. Bigarren erronda. Usue Julen, zer bekasiko zarete? Bai. Txar. Hitzaren sinonimoak dira Adores Estegiaren arabera. Desegoki, oker, eskaz, ezdeus, markets, akastun, zerrepel, narriodun, donge, txit, sakel. Oker. Eskas. Desegoki. Akastun. Ezdeus. Ondo? Narriodun. Narrio akatsa bai. Txit. Asko adierazten du horrek. Naikari eta naikari. Sakel. Eta sakela poltsikoa. Bakarrik geratu zarete. Antxon eta Nestor. Txar hitzaren sinonimo bat. Zerrepel.
Eta horrek beroa, irazten du ba. Ezin. Ba, punturik ez da honetan eta azkern erronda, adi. Kideen artean, anai arrebak dituzten musika taldeak dira. The Corrs, Hanson, Dover, Oasis, The Kelly Family, Eire, ABBA, Jose Ripiau, Bee Gees, The Beach Boys, Milli Vanilli. Anai arrebak daude taldean. The Kelly Family. Bederatzi anai arreba. Dover. Llanos Aizpak. Bai? ABBA. Bi ezkontza atera ziren taldetik, baina hor... Eskortuta euren artien, baina Anai arrebarik ez zegoen. Naikari eta naikari. Komodeña. Hanson taldea argitu da. Bale, Isaac Taylor eta Zack, anaiak. Hanson, abizen esango nuke. Bai. Antxon Nestor. Jose Ripiau. Inigo eta Javier Muguruza, bertan. Naikari eta naikari. The Beach Boys. Brian Dennis eta Carl Wilson. Anaiak. Bee Gees. Bai. Milli Vanilli. Ba ez. Antxon eta Nestor. The Corrs. Kostarrak. Nebarrebak. Planto egiteko aukera edo, osatu? Badakizu ere. Ez? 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 Ba, planto? Pues planto. Ba, planto? Bueno, Galagertarrak, Oasis. Ondo, puntua zentan aski. Aitzetiko zorra. Marka gaioak ari danak, irudentizuro irekin erabila Antxon eta Nestor, Uxue Julen, 550, 180 naikarik eta naikarik. Ez dira zenideak, arraun talde bereko kideak baizik. Naikari eta naikari, gaur iritsi. Ziaboga oker xamarra edo. Bai, janin deu. Zer gertatu da? Suerte txarra. Bueno, ez zigortu zuen munduak ere diot. Bizionak ere oso finaritu baitira. Kontua behintzat. Saio bakarra izan da ere. Ondo? Gustatu Bai, ondo. Eta oso jatorrak Bai. direla adierazten lehenengo segundutik, Geratu zaigu Arantza txori pena, hemendik aurrera arraunari pare baten kasta hemen ez izatea platoan. Bueno, etxeko da nahi esan, ze traineru, animatu behar dugu? Enbata. Beirazak, enbata. Opa, bikote, zerrik azotartearik. Aurrera da finalerditan, Antxon eta Nestor beteranako batetik, eta pixkanaka beterano zen ari giren Uxu eta Julen ere, bai? Ondo? Bai. Bikain, puntu gehiago zuen gainera orain? Bai. Erantzuten lehenak beraz, Antxon eta Nestor prest. Bai. Prest. Azeratik tiraka ikusi nahi zaituzte guta, hartu lekua, guazen soka tirara. Denbora, zein euskal hiritako alkate da Jean Rene Etxegarai? Baionakoa. Osondo. Arabako ze kuadrilla dago hegoalderen? Arabar Errioxa. Ondo. Zenbat barruti ditu Pasaiak? Lau. Lau. Ze organoren antura eragiten du pneumoniak? Pulmoiena. Birika. Birikena, ondo. Zein da, Beltxarga Beltza filmeko aktore protagonista? Paso. Natalie Portman. Debagoieneko ze herritan dago Monterron parkea? Arrasate. Arrasaten dago. Eta Italiako ze hiritan dago Mirarien plaza? Berenzien. Pisan dago. Zenbat bokal ditu zuberera euskalkiak modu idatzian? 6. 6. Eta zein da hipokampus izeneko animalien ohiko izena? Zaldi, itxasaldia. Ondo. Zein zen antzinako Grezian itsasoen jainkoa? Moises. Poseidon. Ze ibilgailu mota ziren mobileteak? Paso. Ziklomotorrak, motoak. Ze euskal lurraldetako herria da, Izarra? Nafarrokoa. Araba. Arabakoa da, Nafarro izan da aurrena. Ekaineko ze egun da San Juan bezpera? Otairu. Otairu. Bizkaiko ze udalerritakoak dira hori baltzak izeneko gozoak? Gernika. Ondo. Zenbat munduko futbol txapelketa irabazi zituen Johan Cruyffek? 5. 0. Ze herrialdetan jaio zen Charlotte Rampling aktorea?
Zaron guera? Ina bat erragoa. Ondo, bere begi ederrakan. Bai. Usue, Julen, oso ondo. Gatorra mozan eginda. Bai. Geixiago nahi, noski. Zergatik ezin pasa, Momentuz. ikusteko dagoelako. Zer emango duzuen? Urrengorako? Bai. Zita zauekin? Bai, gote. Abrazuek. Antxon eta Nestor, hirugarren segida finalean. Gala gerra nahi baina harreman hobea hogate horiek egazki. Arek txarto, Bueno, ari dira, ez da? Bueno. Lauzkalo, dena dela. Bueno, dirutxue. Bai, Dirutxue bai. dagoen lekuen. Dirutxo dauen lekuen, milu zen. Oasisen katxera iristeko ez daukagu, baina erne, zago polita, gaur, jokoan, 9.700 euro! Irabaziko dute, maybe... Zta? Ondo? Oasis zaleak ez zarete bereziki ez, igual utziko diogu ya Oasisen ari horritiraka jarrutzeari. Ondo, bikote, eta publikoa. Bila honatik gaur, rapazuek! Apa! Zer jatorra! Jende jatorra gau ikusten dagoena gauera gogora zuek horregon, Noski. Eta gurekin batekin. Finalaren momentu iritsi da guztiek batera. Egingo dugu jolas. Antxon eta Nestor, irakurzale, Bueno, Neurrian. biografia zale, historia zale. historia bai. Biografiak, bueno, batzuk. Denetarik beharko dugu gaurko finalean. Antxon Nestor, Ea ba. emakume izatearen gora berak, esango dugu, ez izatearen beste gauze bat. Bueno, mendeetan zehar eta sasoi ezberdinetan emakume izatie lan gogorra izan da, izaten da, askorentzat, baina lan gogorra da. Antxon Nestor idazleak izango ditugu, gure jolasean, eta jakin nahi duguna da, gizonezko ezizenak erabili zituzten idatzizko obrak argitaratzeko. Ez euren izena. Denpora. Simone Beauvoir. Ez. Emily Bronte. Bai, ez? Nik uste... Agatha Christie. Ez. Cecilia Boldefaber. Nik uste bai ez. Zuk zer uste duzu? Ez dakit. Bueno, ez dakit. Bai ez. Sylvia Plath. Charlotte Bronte. Ez. Ez jarriko dugu. J.K. Rowling. Ez. Isabel Allende. Ez. Marian Evans. Bai. Alejandra Pizarnik. Ez. Virginia Woolf. Ez da ere ez. Egiaztatu egingo dugu. Adi, 3 akats bakarrik. Bale. Aldatuko dugu gauetako bat, edo hauek zentzat zaudea zigurez ez. Nik uste agian, Virginia Woolfek bai, edo Charlotte. Nik Charlotte ez dut ezagutzen. Jarriko du bai. Venga, Charlotte aldatuko dugu eta beste baten bat. Berriz emango bezatu? Bai, bai ez datu. Bi Bale, akats. oso ongi. Sylvia Plath. Venga, bai, hori da, bai? Eta Alejandra Pizarnik agian edo... Bai, ez datu zizua, Bai. Venga, bai. Akats bakarra. Ni nago Alejandra eta Marian Evans artean. Ez dakit zuk zer uste duzu. Marian Evans. Bueno, Alejandra bat Pizarnik. aldatu behar dugu. Bai, bat aldatu. Bakarrik bat? Alejandra bai. Venga, Alejandra Mari... bai. Ez Marian. Ez, Evans. venga. Venga. Hala. Urrezko galdera. Antxon eta Nestor, urrezko galdera. Begiratu izenei. Datu biografiko bat. Hauetako bi, 30 urterekin hil ziren. Denpora. Vale. Ez dakit. Alejandra Pizarnik Bai, eta Charlotte. Edo Virginia. Bai, eske... Virginia ez. Ez, pues Alejandra eta Charlotte. Hau da, vamos. Badaude batzuk zerrendan gazte hil direnak. Bai, garaiaren arabera nahiko ohikoa zen, ez? Zer moduz?
Bueno, bat faltan, ez? Bat hori ez dakigu. Erabaki genez, uste eta baino ondo. beto. Seguru. Simone de Beauvoir, ez eskoremoan. Bere izen motza erabili zuen. Osoa, Simone, Lucie, Ernestine, Marie, Bertrand, de Beauvoir. Bai da. Markesa bezala. Entxa. Agatha Christie. Ez izen bat erabili zuen, detektiben eleberritatik eta aldentzeko, baina etzen gizon batena, Mary Westmacott, baizik. Da burua galdu zuenen eta bazen izena jarri be bai. Abaitare. Zu, bere biografia oso guai dagoen. Bere gizonaren maitalaren izena erabili zuen. Bueno, listo. Virginia Woolf, ez eskoremoan. Eta berak idatzi zuen, gela bat norberaren liburuan, anonimo guztien atzean emakume bat. Dagoela. Silvia Plath, mugitu egin dugu? Bai, bere izenarekin idatzi zuen, salbuespen bat, The Bell Jar eleberria, Victoria Lucas emakumezko ez izena erabilita idatzi zuena. Charlotte Bronte be ekarri dugu. Degiaztapenarekin ikusi dugu ongi dagoela. Jane Eyre eleberri famatua, Currer Bell ez izenarekin argitaratu baitzuen. Aizpa, Emily. Bai? Alice Bell ez izena erabili zuen gailur ekaitsuak eleberri famatua argitaratzeko. Cecilia Bolde Faber baiezko eremuan zuzena da? Eta berez izena, Fernán Caballero. Alejandra Pizarnik. Ez ezko eremuan. Bai? Izen berarekin bai. Argitaratu zituen lanak. Bueno, poema zoragarriak ditu, Pizarnikek. Isabel Allende. Nik orain dana irakurri dut. Ez ezko eremuan, Isabel Allende. Bai? Hala irakurri duzu bere izenean gainera. Bai. Oso ondo, Bai. Koska. Edo 0 edo 2. Edo 0 edo 2. Hori da. Ja. J.K. Rowling. Ez ezko eremuan, bai? Dakit. Zalantzatan. Ba hortxe, kontua da Cormoran Strike liburu saga argitaratzeko Robert Galbraith ez izena, gizon batena, erabili zuera, eta Mariana Evans ere George Eliot. baiezkoan behar genuen, hori da. 950, Antxarreta Nestor. Ondo! Urrezko galdera, ia 1000 euro irabazten ditugun. Behemen bai zehatza behar genuen, hauetako 30 urterekin hil ziren, da jakin nahi dugun nortzuk diren. Hau bai izan da... Zailagoa. Aurrekoa zailagoa. Bronte aizpak oso goiz, batzuk oso gaztetan. Eguretako bat, 30 hamarkadan. Charlotte Bronte, zuzena da? 36 urterekin, biak, eta Emily Bronte eta Silvia Plath ziren. Oso ondo! Antone eta Nestor, bikain, 1000 euroko langare gainditu eta 1100 euro zuena dira. Segi horrela minutzen oso fin bikote, zorionak.